Bueno, a ver, ea ondo ikusten den, betiko delaya, guztiok ezagutzen duguna, 30 segunduko delay politori. Bueno, nik ez da zer ikusten, beraz, emango dugu segundutxu batzuk. Dana, az dadila martzan, tuita ia bota automatikoki. Bueno, a ver, ea ondo ikusten den, vale. Ondo ikusten naiz, beraz, kaixo lagunak, bengo de vuelta, orain honetan Minecraft Euskaldun mod zuzenean, gure Blaze farma egiteko, bale? Segundutxo bat ematen behar zue botako dut, zera, YouTubeko enlazea botako dut baita Facebooketik. A ber, jarriko dut zuzenean nago Blaze farma egiteko. Ole! Botako dugu. Eta listo. Facebooken be bota egin da. Ongi, hau ongi doa dana. Ba, besterik gabe, hasiko gara. Jakin dezazue, Blaze Farm bat egiten dudan lehenengo aldia dala. Nire bizitzan lehenengo aldia, orain arte ez dudala inoiz egin. Ez Blaze Farm, ez beste farm bat bera, bez? Ez dute beharra izan. Zer gehiago. Bueno, material gehienak baitu dala prest. Konturatu naiz, egon naiz begira lehen pizkat bideoa, egingo dugun Blaze Farma, bideo batetik atera dut, beste bideo batetik. Eta konturatu naiz, slime bolak behar ditugula egiteko sticky pistonak direnak, pistoi itxaskorrak direnak egiteko. Baina, bueno, batzuk baditugu, ez dut ditugu behar ditugun beste, baina, bueno. Itotzen naizela. Baina, bueno. Ordun, zer egingo dugu, lehenik eta behin egingo duguna izango da. Sartu eta spawnaren inguruan dagoen mierda guztia garbitu. Gero, behin hori egingo dugu, kristales egingo dugu. 3 bider bederatziko lauki bat eta han geratuko da sartuta gure spawna. Holan ezin izango dute blazak spawneatu edo, hor geratuko dira atrapauta edo esan dezakegu. Ordun, gero, egingo duguna simiblokekin, bueno, zera, struktura 3 bider bederatziko struktura hori inguratu. Gero goiko aldea tapautu eta gero, goitik egingo duguna izango da, bota, zera, trampa desaktibatuta dagoenean, blazik ez agertzeko. Gero betik hasiko gara, pizkenaka estutzen, eta azkenean egingo dugu behan, tokitxo bat, nun blazak agertuko diren, eta, bueno, agertuko dira, jausiko diren tokian, eta hor ja, joango da reston sistema guztia, zera, blazak txikitzeko edo hiltzeko. Orduan, bueno, zuzenan pasatuko dugu beste eszenara. Bale, orain bertxaz ikusten duzu, beraz, lasai segundu batzuetan. Lasaitu zaitezte. Eta orain, teorian ikusten duzu, bale? Egingo dugu momentutxu baten, gure enkantamendu maila dekogula berdugun guzti. Ikusten duzuenez, susko resistentziako pozioak prestatu ditut. Eta hemendik teorian daude diamanteak. Gainera ikusi zen dute pasan saioan botan dituela 3 diamante, Minecrafteri eskatu genion zera, bete egin zuelako. Orduan, guk ere bete egin behar genuen gure atala Minecraft urekin azerretu baino lehen. Vale, hau hola, Vale, eta orain hau hemen, ongi. Baitugu 8 liburu, honekin egingo dugu hau alde batetik eta bestetik bi esango dut, hombre, bi apalategi. Holan ja, gutxenez apalategi batzuk ja eginda ditugu. Eta gero, orain utziko dugu, sobran izan dugun dana, izan dela hau.
Hau hortik utziko dugu, porque hau eramango dugu bestaldera. Hau erabiliko dugu. Hartuko dugu... Epa. Burdin pixka bat egiteko pikotxa batzuk. Azteko... Kentzen, inguruneko kaka guzti hori azteko kentzen. Eta kutsa ondoan, hor sartzen joateko berrez dugun gauza guztiak. Eta hartuko dugu lapislazuli pixka bat. Jarriko dugu momentutxu baten hemen kanpoan ja maila eta lehenengo bi apalategiak, bale? Kontrolatu hor hemendik eskin ondetatik joango dala. Ongi. Ordun, guk hemendik, guk hau izango da gu lurzorua. Bale, nik uste dut politena izango litzatekeena, adibidez, hemen, demaden dagun, hemen, kofre para bat joango direla, hemen beste bi, nik uste, hemendik adibidez izango litzatekeela toki polita jartzeko. Orduan apalatikak bat eta bi. Eta horren beste bat, hemen beste hiru, eta etiko, eta hemen beste hiru. Bale, horren hauek kenduko ditut, eta ematen dugu hau, hau da hori, apuntito. Bale, pikotxe enkantamentuko du, zera, apurtezina bat, bale. Kraftatzeko maira joango gara dida baten. Kraftatuko ditugu, holan be nibelak entzen ditugu, bestela makiltxo batzuk gehiago barko ditugu. Hauek, holan, beste bi pikotz, ondo, espata be enkantamenduaren bidez zera, botako digu, gau heltzen ari data, bale. Lo ingo dugu lehenik eta behin. Usten bagaitu. Iop. Bale, baita ere janari hartuko dugu, orain txertan kontrolatzen ari naiz. Eta espada prestatuko ditugu, ez dakit urradeko da nor prest edo ez. Ai, kamu de letz. Utsi lokartzen! Iop, hortze. Hehe. Eramango ditugu espada urrezko zagarrak. Eta horrezko zagarraz aparte eramango dugu baita ere, zera, janari normala, bale? Osa, guztizko pizka nahi hau dute soberan joatea, faltan baino. Bale, a ber, abor. Apurtezina bat, bueno, ondo. Eraginkortasuna bat, bueno, ondo. Portezina, eraginkortasuna, bueno, ez dago txarto. Espata, nik eta bain espata. Hilen zapatekoa, bueno, behar dugu lapislazuli gehiago. Lapislazuli, bide batez, ez dakit urra dekogun. Zagar honak, urrezko zagar honak dira urrezko blokekin egiten direnak. Horiek dira kristonekoak, baina ez digu ematen egiteko urrezko blokeak. Bale, emango dugu badespada hauetako bat, horiek prestatuko ditugu, eta lapislazuli gehiago. Amaserekin soberan dekogu. Bale. Orain, urrea utziko dugu urtzen, dira batetan. Hendeko errekurtsak jada prest, bueno, utziko dut. Usten, blau ditugu, baina, bueno, gehiago egin beharko ditugu, baina, en fin. Bale. Eta liburua be babesa bat. Igual jarriko digu. Hanbila be egin behar dugu dira baten. Babesa bat ondo torriko zaigu. Egia esan da. Igual zera, ja, bide batez Jortibai babesa, ostia, primeran. Babesa bat, eta babesa bi emango digu. Korputzekoa, apurtezina bat, jortigai babesa bi, apurtezina bat, hau emango diogu. Arantzak bat, hori zer da, mine egiten duela, hori ez dut ezagutzen. Arnasa, urkidetasuna, babesa, arnasa. Bada espada. Bada espada. Bada espadakoen mundua oso
Misteriotsua darako. Bale, hartuko dugu burdina eta jadida baten amila ingo dugu eta ja bai hasiko gara Blaze Farmarekin. Bitxikeria edo kuriositatea badeko zue, Blaze Farma zera. Esango dut, Mundo Jumbo izeneko kanal batekoa da. Bale, ez da nire inbenzioa, nik ikusi duzuenez bota dut Twitterren argazkitxo bat. Ba, nabil hor nire inbenzio propioekin. Labe bat deko hemen. Vale, ba, hortxe. Abona. Zeran da aurrea. Egingo dugu urrezko zagarra. Epa. Pom. Urrezko zagarra, bada espada. Egingo ditugu antortzatxo batzuk izateko. Bueno, batzuk pare bat gehiago egingo ditugu bestela. Hortze, primeran. Hartuko dugu Guztia bada espada, hemen burdina. Hartuko dugu ogia egingo dugu izateko be. Hortze, primeran 17 ogi. Vale, utziko dugu lapis lazuria, zorratu zagun garia, be. Hori horra. Horra. Txiskero eramango dugu bada espada. Hortuko dugu ikatz pizkatz bat gehiago. Izateko bada espada. Eta... Ustute zebez gehiago. Ningo dugu anbiladida baten. Egon naiz lehen duela gutxi. Indutore kalabazen egunea eta hor azenarioen gunea. Azenarioak ere urrezko azenarioak egin aldira, jakin dezazuen, bada espada. Suposatzen dut badakizuela zuek kriston jende jakintzoa zareten ez. Suposatzen dut badakizuela, baina bada espada, hor esaten dizuet. Egin dezakezuela be... Epa. Abona. Bale. Eta anbila falta zaigu. Familiarako hartuko denbora pizkatxo bat. Bueno, bitartean, nik uste joan algarera, ara, hau, beste mundura, beste, edo nerredera, edo dientzera zoaztenean, beste munda deskargatuta geratzen dira, hau da, ez da denbora aurrera joaten. Bale, jakin dezazuen. Hau da, nik hemendik noa nederrera, eta hemen mundu honetan ez du egiten denbora aurrera, orduan, ez da ideia ona joatea. Horaintze berton. Aborrutziko dugu, hau polita goratzen da. Hau hemendik, horra, gure orentzero. Pipa ontzian duela ezerita dago, Vale, beste bloke bat egiteko falta zaigu. Eta, ia gaitezke beste 6 bloke. Beitu hemen, bueno, geldotasunezko pozioak bestatu egin ditut. Eta ditugu, zera, garatxo, nola dira euskaraz? Kuriositatea. Garatxo abizala. Nether Warzak direnak hemen. Orokorrean Minecraft gurekin jarkorrean nahiko ondo portatu izan da, Onartu beharra daukat nahiko ondo atera zaigula gauza orokorrean oran urratz handietan. Joan behar naiz behien bila, hori bai. Beste saio batetan torren naiz ona behiekin eta ona sartu behiak. Baina, bueno, lasaitasun osoz ez dugu prizik behientzako. Momentuz. Vale. Amaitzen duen hau egiten. Beitu, zei, perfecto. Hemen behar ditugu beste lau. Egin alizateko ja mendoazte hiluak, hiru blokeak, eta mendoaz beste lau lingote.
Burdinezko lingoteak ea diana ondo ikusten da. Ematen du baietz, dena ondo doala. Momentuz dena ondo doa, ondo doa. Laute gehien mogoi urte youtuberla aizkora bide. Eskerrik, oso ondo mekator. Ai ama. Venga, virtuita emango diogu horreri. Laute Giliam, 20 urte? Ez, 21 urte ditut, pasadan urrian egin dituen. 21 urte, youtuberra, aizkora bidezko intimidazioagatik atxilotua. Itzen, irakutsi aldi zuedan, segundu bat, A ber, hemen ez dau. A ber, estena bat, Vale, a ber, orain entzuten dauze, bale, segundu bat erakutsiko dizuet, Zer egin duen Mekator jaunak. Barkatu, beltzez ikusten duzuela. Jode, zein zan. Kamera, audio debiz, mediafer, screen rayon. Hori da, dena, osoa. Venga, hori ikusten duzue. Hau egin dau. Ja, zabaltzen den, hori ikusten duzue. Epa, virtuita. Silik egon. Ez du izango. Dena ikusten duzu, Laute Giliam, 20 urte, 21, youtuberra, aizkora bidezko intimidazioagatik atxilotua. Oso ona, Mekator, onartu beharra. Gustatu egin zait. Vale, hau, horla, itxuen beltzaz ikusten duzu berriz. Vale. Eta, bilingote gehiago, venga, animo. Rekina jarriko dugu babesa hori beste bateri eta listo. Eta joango gara ja, impernura. Impernura bidaltzen naute ja da. Impernura. Aizkoraren adio lehen izan dugulako Twitterren elkarrizketa bat, ezi dira ikasketekin eta abar. Eta nik orain hasi naiz harakina izateko ikasten, eta orduan izan dut nik ja, nik partnerrarekin jendea, hori, sobornoa egin aldiat, eta nik esan dira, nik ja partnerra sobornatzeko berdin zaik, nik ja orain harakin ikasten ari naizela, noa hor, aizkora gaz eta listo, eta dena konpondu da. Eta ezetza esaten duena, plaska aizkorarekin kolpetxo bat, eta listo, dena konponduta, por cierto, non izan da, hemen. Teorian ez bana biltzartu hau, eta hau, babesa bi, bai. Primeran. Eta igual konponduko, 7 nivel gratzen zizkigu, Zagua, lasai, zagutxo, igual momentu baten zaituko gara konpontzen indumentaria pizkatxo bat. Hor ditugu boste... Total, ditugun 7-8 nivelak... Apai. Hasiko gara, Ostia, arnaza, purtezin eta jartigai babesa bi. Wow. Bat, bi. Ale. Bat, bi. Ale. Bi, gainera ez dugu burdin sobran. Ja, bide batez ja dena ondo eramateko, porque ja total, eolain ja, aprobetxatzen ditugu nivelak eta bar. Ja, bide batez, aprobetxatuko dugu ondo aprobetxatuta dana. Juan baino lehen. Venga, 3 nivel. Ui ba. Zei gueltzen. Ze txarto. Bueno, hori orain konpon dezakegu. Gaina gaua berriz heltzen ari da. Azkara helduko, Olantxe joango gara, total. Beharko ditugu ere, ez nintzen konturatu, baina beharko ditugu ere... Nola ditzen dira, repetidoreak ez besteak, konparatorrak. Iago naiz begira nola egiten diren, eta bar jakiteko, porque...
konparatorrak dira beste gauza bat ez ditudanak ia inoiz erabiltzen. Orduan, imaginatu. Erabiltzen ez ditudan gauzak, krafteak eta bar, dia putarik ez. Ostia, gaz bat. Ondo azten gara. Ondo hasi gara. Ufa. Bale, lehenik eta bin. Hale, nire posioa mesedez. Eskerrik asko. Gl. Bale, zuzko resistentzia 8 minutuz. Ongi. Hau ba espada menera mango dugu. Epa, eta hau jarriko dugu. Bale, eta orain, egingo duguna, izango da, bideo bakarrik utziko dugu zabalduta, bale? Doana... Ezera, spawnera. Hori da irekita ikusi nahi dudan bakarra. Hau dala, bale? Orduan, beste hauek, gaiztoak ez molestatzeko itxiko ditugu. Aukenduko dugu. Hemen ez dago biderik. Bada espadazkoen mundu honetan. Edo zer gauza gerta daitekeen. Bloke gehiago berko ditut, baina bueno. Vale, hau be, itxi egingo dugu hementxe. Egurrarekin, bost, erretzen bada ba... Ojo, kaixo Bliz jauna, zelan? Ondo txo? Ondo ezta? Bueno, zaindu, Eta ditzoten ari naiz magma cube bat. Vale. Eta hemen dator garbiketa sesioa. Zaki zenbat argitasun dekogun. Bioma G, light amairu. Ostia! Joder! Dio! Zer de montre izan da horitxo. A ber, txen egingo dugu. Norke egin dit, spawneatu du hor bat batean blaze eta kolpe bat eman nau. Benetan? Vale, hor goian. Vale, argiaren kontua oso garrantzitsua da, hemen blazearekin, osea, espentsa, ostia. Vale, a ver. Ez notela beldur ematen, baina... Ez naiz... Kabroi hauetaz ez naiz zebez fidatzen. Osea, gainera denok ezagutzen dugu Minecraft. Eta Minecraft da mundu honetan dagoen joko kabroia. Edo kabroiena. Eta naiz eta 500.000 antortza eta argi jarri. Kabroi hauek beti agertuko dira. Orduan gauza da, 12 baino gutxegoko argitasunean agertzen dira... Bale, hemen adibidez horrein ja, seguru gaude, tugu 14, 13 hortik eta ongi. Bale? Orduan, kontuan izan dain behar dugu, 3 bider bederatzi horrek esan nagoiz du, esain nahi dau, txon hemen argitasun gehiago jarriko du, ez naiz, vamos. Inondik inora ez naiz fidatzen, vamos. Inoiz, osea... Honek dekon agroarekin hau izan behar dugu argitasun totalean. Joder. Naude hor blazak kaina moten hortik non baitetik, Ostia. Vale. Kontrolatzen sari ez da. Lurra ere erre daiteke. Haha. Eta ez ditugu blokeak, bale, beharko ditugu blokeetxo batzuk nunbaitetik hartuko ditugunak, adibidez, mendik, hori ondo izteko. Ez da izan ideia ona egurra sartzea. Jartzea, baina.
Postdata, ez jarri inoiz egurra horrelako egoeratan, mesedez. Vale, ongi, eta orain hor, eta orain jarriko ditugu. Holan ja, hauek ezin izango dute. Ongi. Eta, klaro, hemengo egurra ere erredute, klaro, noski baietz, logiko. Eman diotelako 3 kolpe, jode, jarri dut hau antortzetaz, nahiago dut. Ondo baestuta izatea, bale. Joan behar gara gainera pizkanaka, gunea prestatzen, osea, eta aldi berean, ondo argiztatzen 12tik ez geisteko, klaro. Argia hor, ebitu, adibidez hemen 12 dago, hemen agertzeko, hemen 11, hemen agertzeko, eta hemen 10, hemen agertzeko arriskua dago. Hemen 12. Bala, oza, izan behar da beti 12ren gainetik, beti. Bestela hau ez da geratzen desaktibatuta, ager daitezke. Orduan, orain, hau kendu behar dugu eta kontuan izan behar dugu gure blazak, oza, gure gunea, hiru bider bederatzi, hau da, bederatzi zabaleran, bederatzi luzeran eta 3 bera, izango dela lehenengo tokiaren zera, hartuko duen espazioa. Bale, ia, minutu bat geratzen zaigu bakarrik. Hau zeitazko gustatzen. 12, sartuko dugu hor hartontza, porque... Eta ez daukat egurra antortz gehiago egiteko, hori arriskua da mundu honetan. Niretzako gutxienez. Hortik agertzen ari daude blazak eta bar, baina, bueno, a ver, joango gara... Eregur... Ostia! Kontrolatzen zari, ezta? Kontrolatzen zari, ezta? Guzti hau ere argiztatu beharra dago. Betu non espawnatzen duten, osea... Kontrolatzen zarete, ezta non espawnatzen duten. Ihi. Osea, hemendik be espawnatzen dute, bale, guzti hau argiztatu behar dut. Argitu zaitena. Duda guztiak. Euskan duda eta arazo guztiak argitu egin dira mundu honetan. Bale, joango gara hartuko dugu egur gehiago. Teorian ez banabiltzarto egurra daukat nire etxean. Gaua da. Ideia txarra. Ostia. Hori zait bat ere gustatu. Ikusten duzunez, orokorrean ez dira spawnak, teorian hori hemendik agertu eta horra mugitu da. Baina ikusten duzunez, teorian orokorrean ez dira agertzen mobak gure ingurunean. Bale? Zer gertatzen da, spawnak funtzionatzen duten era, baldin eta ez badakizue, vertikalean hasten dira tokia bilatzen, errekizitu batzuk batu behar dira, mob bat agertu izateko. Hoietako bat, adibidez, ez dakit, adibidez, zombi bat bada, 2 bloke minimo izan behar du altuera agertu izateko. Horretaz aparte, argitasun batetik baino berago egon behar da, ere agertu izateko. Bale, eta ez da egon beharrik, erratu naz, ez da egon beharrik semiblokeak ez dira egon behar. Ondu, azten da gora, azten da, espawna dagoen tokitik gora, radio batetan, azten gora eta azten da bilatzen toki bat, nun baldintza horiek betetzen diren, baldintza horiek betetzen diren tokitan. Eta azten da gora, topatzen duen erarte. Eta izan daiteke hemen, beko laberintuan, edo nik zer dakit, edo txondoan, fastidiatzeko. Bale, orduan... ez ditugu egin antortzarik, bale. Antortzak egingo ditugu eta eramango dugu ikatza eta egingo ditugu nahiko txo, porque... Nahiko ondo argiztatu nahi dut dana. Placeekin ez naiz bat ere fidatzen. Eta burdin hau gordeko dugu.
Ja, nahiko txo eraman dugu, ja, susto soberan ja eraman ditugu. Vale, vale, berrogei antortza gehiago egingo ditugu. Osa, mendik, bi edo hiru estak, bi estak, ongi, osa, estak bat eta piko. Ongi. Baitu nola ban eskeletu hau txo. Olo. Venga, guazen berriz Impernura. Impernura. Hartuko dugu pozioa. Gora jarriko dugu beste bat hemen. Beste 8 minutu. Eta hasiko gara guzti hau ongi argiztatzen. Perratxikoak, zimaz. Ui, ekarri duk egur dena kontratu gabe. Tortik beste pasiren bat dagoela ematen da hau. Zeren eta entzuten dira playsak. Osa, joder, ia, osa, jarri alo loko, Osa, benetan. Gero ja aurrerago gunea gutxi gora bera kontrolatuta dagoenean eta ba ja beste erabatera egin dezakezu, baina benetan, osa, argitasuna alo loko. Momentuz ni gutxienez dena ondo ziurtatu nahi dut, ez ditut sorpresak nahi. Eta ez ditudan ez sorpresan nahi, ba erokeri hau egiten nago. Vale. Top, top. Vale, venga. Amabi, bueno, gutxo gara bera amabi, amairu. Vale, men ja ez dira gertuko blazak. Eta ziurazki mopak bera bez. Hemen pargi pizkatxo bat gehiago jarriko dugu. Bada espada. Minecraft da. Tenaiz eta 500.000 argi jarrita izan. Agertuko dira azkenean. Vale, 6 minutu, ongi. Kuartzo hartu beharko dugu gero. Baina, bueno, momentuz onagoaz. Eta hau, hasiko jarraituko dugu hau kentzen. Kakao eta ingo dugu gure 3 bederatziko laukia. Osea, erdiguneko spauna erdigunean egongo da. Eta hori kontuan hartuta, lau alde batera eta lau beste aldera. Eta noski, argiztatzen eta, bueno, movida guzti hori. Amabi, amaiko argitasuna. Gainera blazak, egal egiten duten mobak direnez, ba hori. Niretzako kriston arriskua dekote. Vale, a ver, ondo da osa. Lasaitasunez eta astiro ondo ingo dugu dana. Hau, kenduko dugu momentuz. Kenduko dugu. Vale. Hau, momentuz. Hau, momentuz hemen jarriko dugu. Eta utziko dugu hau. Utziko dugu hau. Eta momentuz beste zebez. Hau, kakao eta botillak be. Vale. Lau alde batera, beste lau bestera, hementik, eta 3 bera, osea, bat, bi eta 3, osea, kapa hau kendu beharko dugu, zabaltzen ari gauden kapa araintze bertan, eta gero hemendik. Hau, erdigunean egongo da, osea, hemendik. Hau, bosgarren izango litzatek, eta bat, bi, 3 eta 4. Hau da, hemen. Bada espada. Vale, hemen izango da onuntz etorriko den topera. Vale, eta hemendik. Bat, bi, 3 eta 4. Eta hemen helduko da pareta honetara.
hemendik bat, bi, hiru, eta lau, pareta honetara arribatuko da, eta hemendik bat, bi, hiru, eta lau, pareta honetara. Bale? Orokorren ez dut esan, baina Blaze farm hau hiru gunetan banatuko da. Bata dela Blazeak espenautzen duten tokia, beste bat nun Blazeak batzen doazten tokian, eta bestea nun zuk katzen dituzun gunea, bale? Orduan espazioz bera ezak izer dagoen, beratu beharko nuke, baina espazio nahiko txartuko digu. Bale, kontuan hartuta horralte kendu behar ditugula gauzak, ziko gara kaka guzti hau, jode gaine, jartzen ere inaute gaztak urduri ez, urlengokoa, bale. Kapa V soberan dugu. Dun kapa V desager daiteke. Onarte helduko da, hau da. Hemen ez da ezer egongo. Eta hau da lehenengo gauza, hau kristalez beteta egongo da gunetxo hau, egiten ari gauden gunetxo hau oraintxe bertan. Hau kenduko dugu. Gero ondo etorriko zaigu, ia zuzenen jarri dezakegu laba, eta holan, argitasun nahiko desente emango gaitu, emango digu, hobeto esan da, gure babeserako. Holan ja ziurtatzen dugu, gunetxo honetan, Blazeak ez direla agertuko. Eta, bada espada, behan, nago oraintxe bertan, beldur batekin, osea, pentsa, txarto egiten badut, hemendik hasiko direla Blazeak agertzen, atutiple, eta izango da segundu batetan kriston liada, osea, eta hardcorean gaude, bale, osea, daukat ia bihotzekoa emango didala. Zinuzue, imaginatu zen olako tentsio gluteala daukadan oraintxe bertan, baina tentsio gluteala, osea, literalki, tentsio gluteala, osea, nabil bihotza bostun revoluziotara, eta hau, onartzen duko da. Hau hemen. Bale, hau lan, kenduta. Eta joan beharko ginateke kristalaren bila. Hemendik ja saiatuko gara pizkatu beto kokatzen hauek. Bale, ibez jarriko digu bat hemen behan. Beste bat goian, eta gero jasiko gara kristala egiten. Hauek nahiko otxo argi ematen bai dutelako, bale? Orduan, bukatu zaigu posioaren efektua, baina orain aprobetxatuko dugu maitu zaigula joateko momentu batetan etxera, hartuko dugu kristala, hartuko dugu bide batez ekarriko ditugu ja hainbat errekurtso hemen izateko. Hau dena hor, hau be, eta montuz kortzoa be, oza, aprobetxatuko eta ekarriko ditugu hainbat errekurtso hemen izateko ja joan eta etorriak egiten ari gaudela, aprobetxatzen joateko eta material guztia aldugun material gehiena hurbiltzen joateko. Holan ja, erditik entzen ditugun gauzak, egin beharrak edo dena delakoa. Holan, zuzenean, etxeruntza gertzen gara. Ostia, kaixo, txo, zelan? Ondo, parti jarza. Venga, lolo.
Vale, ingo ditugu antortzatxo batzuk, bada espada. Jode, ba, ezin duzu, badinotxo, ezin duzu imaginatu gainan dekodan tentsio... Tipo hori ez da erretzen. Ba, bezona dara, ba, Ba, bezona. Epa. Vale. Materialak. Kristala. Eslabaka a mansalva. Pa. Eta hauek. Txeko dut toki bat utxik. Nahiago dut toki bat utxik joatea. Txerriek batzuetan kriston susto ematen dizut eta nahi gabean ostea bat ematen diezu eta hori kriston arazo izan daiteke, bale? Hor nahiago torre tokitxo bat libre utzi, bada espada. Zer emateko inolako armarik ez ezer. Vale, listo. Hartuko dugu gure edadea. Jada 3 hartu ditugu, osea... Eta sortzi amasei, 24 minutu, ja. Minimo. Hasi garanetik, baitu, txerritzoa. Keizo, txerritzo, jauna. Esperut Blazik ez agertzea. Teorian, ez liaretezke agertu behar. Eta momentu ondo doa dana. Vale. Hor, eta guzti hau. Hor, eta kristala gurekin eramango dugu. Orduan, bak izaraztu dudan. Hauak egingo dut eta listo. Ostia! Ikusten? Zergatik ezin zarete fidatu Minecraftetaz? Cago en la leche. Hala, venga. Argia nahi? Tori argia. Osea, bi kentzea egiten duena, konturatzen zarete ezta? Bi kendu ditugu eta obiakatu da super... Bitu, Blaze Rod bat eman digu. Non agertu da. Vale, ikusi dut. Konturatzen zarete ezta? Bi kendu ditut eta... Eta kriston arrizkutsu biakatu da bat batean. Bain kriston argi kantitate egon behar da. 13. 14, hau dena... Nahiko ondo argiztatuta dago, hemen ezin dira agertu, pero ni por las flies. Peitu, haze cabroia? Teorian ezin? Epa, erratu naiz. Teorian ezin dira agertu, baina, bueno, vale. Joder, perdón naiz, ja. Bat, bi, 3. Mendik goitik agertzen dira, benetan. Osea, peitu haze izkinetatik agertzen diren kabroiak, Vale, ikusi dut. Egia da ere, hau behin eginda ja, askoz ere seguro egongo garela, hori argi izan. Ba, 2, 3, eta 4. Hau azken finean, nola haientzako... Eta 4. Ondo eta txerria dator ona. Cago en la leche.
Bale, kristala ezin dute apurtu ondo. Horrek asko posten nau. Horrein konturatu hemen agertu aldirera, baina gero hemen behan ezin izango direla agertu. Bale, hau badago. Hau badago. Jakin dezazuen normak edozein materialez egin aldirera, ez da zergatik izan behar kristala edo dena delakoa. Eta beraz, ziurazki, horma hauek, pizkat, pare bat bloke gehiago eraman barko nituzke alde batera eta bestera. Bale, ongi. Ongi, bale. Ba, kristala dagoen tokian, izango da gure han esponatuko duten gunean, esan dezakegu, bale? Bale, uste dut ondo noala, konprobatuko dut momentutxu baten, ondo noala, egiten, zera, farma. Eratuko montutxu baten YouTubeen, ondo noala. Pazientzia, ezen bat guazia. Otomazazpi minutu. Joder. Please farm. Vale, ben. Hostia. Iragarkiekin. Agur. Hello everyone, this is Mumbo here, welcome back, and today is episode 1. Choice. I prefer glass because... Bale, oza, kristala eta hiru bider hiru. Eta gero goiko, kristal goikoa dago laugarren bat. Oza, eslapak duazten tokian. Bale, osea, bale, ulertu dut, bale, badakit. Momentuz egingo dugu lan eta gero adaptatuko dugu, hau da, hiru bider bederatzi, baina gero eslapekin goikoan jarriko ditugu eslabak eta bekoan B. Orduan geratuko da, hiru bider bederatzi, baina geratuko da bat gehiago gora eta bat gehiago bera. Orduan gero toki gehiago izango dute, bi bloke gehiago izango dute agertzeko zera, mobak, blazak kasu honetan. Bale, orduan ondo noa. Hau da, geratuko da, hemen badago kristala, zorain honetan, goikoan eslabak geratuko dira, eta bekoan ere eslabak. Hau da, honetan, a ber, utxuen, pentsatzen nahi, segundo bat emon. Ustut ez nola oso ondo, baina, bueno. Usten ziren hiru eta gero lau hiru, eta joango litlateke. A bere, pizka bat... Neure burua pizka bat ondo ulertu behar dute. Bale, hemen adibidez, arrisko dago bat agertzeko. Hala, antortza pare bat, eta listo. Antortza. Baina otxoet egiten dudan lehenengo aldia da, Osea, ez naiz hemen munduko trebena hau egiten. Bale. Hau da, hau B, kristalez joan beharko litzateke. Eta hau B. Onarte. A bere, jarriko ditugu hemen antortzak.
Naizela Minecraftaz fiatzen, pero dena. Onarte. Vale, kristalaren bilanoa berriz. Txiko dugu justo gure sarrera txoa, eta listo. Hola neu uler naiteke. Hau da. Onarte bada. Hemen kristala izango zan. Hemen ere. Bale, atxilotu egin naiz, konturatu gabe. Bale, holan. Guztia be kristala. Guztia. Joder, zerako soinua, mikauen dio. Infernuko soinuak ez dira batere atseginak. Holantze, abor. Lan. Kaso honetan onarte, joan beharko litzateke kristal hau da, onarte. Bale. Orduan hau dana. Orduan da bat gehiago kendu. Joder, gazta, urduri jartzen hau, ezin duzu imaginatu nola. Gaztek lagunak bilatu behar dituzte, porque vamos, egotea hemen inpernua da, negarka, jauen die. Gaztei lagunak bilatu behar dizkiegu. Kristala onarte doa. Eta onarte, toki honetar arte. Eta ez onarte hau soberan dago. Bale, eta teorian orain egin dugu bider bederatzeko toki bat, 1, 2, 3, 4, 5, 6 galdu naiz. Hemen dik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6 Zazpi, sortzi. Erratu nahi, ez dut ondo zenbatu, a ber, hemen. Zabaleran, 1, 2, 3, 4. Galdu naiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Txartu egin dut. A ber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta 8. Bale, bai, txartu egin dut. Hau da, horma pareta guztiak bat barrurago eraman behar ditut eta kontu hondiz, klaro. Bale, hau da noran. Argitazu. Bueno, gutxienez, handitzen dut bitartean, hor ez dira gertu. Hau kriston argitasuna doka barruan. Eta ez dut uste hemen ingurunean esponatuko dutenik, beraz. Piskate neko aseguru gaude, baina alanda ere, orain konturatu naiz honetaz. Espada! Nik ez naizera fidatzen. Bala, bere. Hau pizkata espergarri izan daiteke, baina Holanda ezin dute ez ere egin. Ez dut uste, ez dakit gaurko zuzenean bukatuko dugunik, ez dakit behar bada ez. Ziurrena da ezetza. Orduan, ziurazki pare bat saiotan edo ingo dugu eta tartean, joango naiz, faltatzen zaidan slime ballen bila eta guzti hori. Bale, aurreratzen joateko. Baina, eta hau, bukatu nahi dut zuzenean. Osea, egin nahi dut eta zuek ikustea nahi dut. Ba, jelako.
robotena izerako eta neu emperadorean izenean egiten dudalako. Toma vientos. Yep, vale. Apurtezina bat, vale. Jakiteko gero gordetxok eta lan enkantamentuetarako asko zero beto. Lan gero enkantamentu hobeagoak egin alditugu. Gero eta hobeagoak. Jartzen nabil bada espada, Ez naizerako fidatzen, pero vamos. Ni lo mínimo. Kaixo, txo! Zelan? Kaixo, laguna ekarri duzu? Ui, magma cube bat. Magma cube batzuk. Jo, ez digut eman... Blaze lotak, hola, hau gutxiko dugu baita be, kaka guzti hau be, eta kristalera emango dut. Joango nahiz, horma, Teorian lehenengoko kristalak hemen doazte. Hau, onarte doa. Vale. Odon orain dau. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi eta bederatzi. Onarte. Vale, bederatzi. Vale. Orduan bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi eta bederatzi. Onarte. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi eta bederatzi. Onarte. Eta orain bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi eta bederatzi. Hori da. Onarte, hori da. Hau hemen joan beharko da. Hau fuera. Osa, guzti hau fuera. Kristal guztio kanpora. Hemen kristala apurtzen betidanik. Lobute inteligente. Delako, eta super ondo egiten duelako. Lehenengo aldia izateko, ez nizke esatuko, A ber, aboran. Hauek bi flipatzen ere dira, egongo dira hor, ze hostia dabil egiten tipo hau hemen. Vale. Kristal hau apurtoko dugu. Zuzenean. Ez duelako SBS egiten. Nengo dira hor gomend plan de, ze hostia dabil hau. Vale, eta orain hauek apurtu behar ditugu. Vale, hauek bi justo ez genituen apurtu behar. Como la leche. Lobute inteligente. Kristal gehiago beharko dut, Zeite luko. Vale, kristal pixka bat gehiago behar dut. Vale, eta hau egin da gero hasi behar gara semieslabekin, baina horretarako topi gehiago beharko dugu, bai gora, bai bera, bueno, aldetara. Konturatzen zari ez da? Behitu non, a ber. Eso. Bitxea, hori bitxea izan da. Vale, kristal, joango nez kristalalen bila. Total, 10 kristalez ego zer kostatzen, zenbat guaz. Jo, baina 2 minutu ditugu, vale. 2 minutu ditugunez. Ui,
Ui, ia egiten du aquí la dia del siglo. Vale. Venga ya. No. Nik ez naiz izan. Ah, izan da. Blaza. No son laguna naz, tío. Nik ez naiz izan. Blaze Royale izan da. Abitu ze ondo. Agur. ¡Hostia! Venga ya. No, esto te... Dios. Ni de palo. ¡Bah! Dios, tío, ¿por qué? Adiós. Dios, chaval. Si ez diete zer egin. Zergatik niri. Adio. Ez diete zer egin. Adio. Ez diete zer egin. Eta bat batean eraso nau así por las buenas. Ay, Dios. Tío. Nah, ni Blaze Farm ni hostias, hemen geratzen da dana. Tío, ez diozute zer egin. No ez naiz izan da Blazecraft, broia, joder. Haulakoak kriston rabia ematen naute, kriston prestakuntza, kriston dana Blaze Farm egiteko, pa que luego venga el cabrón del Blaze, jipoitzeko Blazeak, gainera izan da Blaze izan da. Txerriari jodiona, eta txerriak nire kontra. Osea, gainera hori. Joder, tío. Venga ya. Venga ya, chaval, o sea... Geratu da bugatuta soinua ematen duenez. Venga ya, chaval. Hau zein da? Ah, oraintxe bertan hil garena, vale. Pues nada. Hardcoreko mundua bukatu egin da. Hemen, bugeatuta geratu da Minecrafteko soinua, por cierto. Ah, ondo, ez duzu ezer ikusi! ¡Me cago en Dio! Hala, ondo izan guztioi.